egunda benduaren lehena 2008koa gauza txikien erresumatik partitu da maixua ume isilen ondaratzan edo paradisuko ostatuan nun entzungo ote da orain ahotsa zilarrezkoa Euskaldun jendean egar ez dago Eskiulatik berangora Sekula belaradiko kantari Zure ahotsa entzungurana Abestiaren etxe goienan Kandelak isi utu dira Atahualpak eta etxahunek Zabaldu dute berria Haiekin dela kantuan ari Jakin dadila Donostian Lekitxon eta Baztanen ere Euskal Herri guztian Euskaldun jendean negar ez dago Eskiulatik berangora Sekula belaradiko kantari Zure ahotsa entzungurana Euskaldun jendean negar ez dago Eskiulatik berangora Sekula belaradiko kantari Zeure ahotsa entzungurana